Ordu gutxi geratzen dira zita garrantzitsurako. Mendizorrotza Masieko izarrek argituko dute bihar. Barcelona prest da lehiarako. Biharko eguna oso garrantzitsua da guretzat, baita futbolarentzat eta hiriarentzat ere. Futbolak gainera asko eman diezaioke Gasteizi. Urte makur ugari igarondotik, gozatzeko unea da Babazorroentzat, ez diote aukerari muzin egin nahi. Alabez ez da tramite hutsa izango den sentsazioarekin zela iratuko. Argi daukat, gauzak zail jartzen saiatuko direla. Nacho González emutilak jakitun dira zail dauketela kanporaketa, baina biharkoan bederen zelaia gainezka dela gozatzea dute xede, garaipena lortzen badute, hobeto. Askori Dortmundeko oroitzapenak etorriko zaizkie ziurrenik burura, ez da final bat biharkoa, baina izan ziren izaten alegintzeko urbiltzea bai. Diztiraz mozorrotutako gaua, ate joka da Gasteizen.